Hitzak ikasiz eta hizketan hasiz irudimenean, geure pentsaerari aske izaten utzi genion aidean. Elkar trukatuz, idatziz ta irratiz, egan geundenean, hitza nola ebaki daiteken erakutsi digute bidean. Egin hil nahiean, eskurik esku egin berria helburu, isildu gabe berdin hitz egingo dugu. Eskurik esku egin edukiz seguru, gurea dugu eta guk egingo dugu. Ahoa itxi egin digute baina burmuina aske da. Indar berritu zuzen, atalez atal guazen berriro astera. Orain da gero dakigulako edo hasi beharko da. Gaurko egingo dugu esanetik ez dadin igaro denbora. Bekina eta gora, eskurik esku ekin